Mundu mailako 150 ikerlarik 3 urtez ikertu dute gure planetako bioaniztasunaren egoera, eta egunotan eman dituzte ezagutera emaitzak munduan dauden 8 milioi espezietatik 1 milioi desagertzeko arrisku larrian dago. Gurekin dugu Unai Pascual, ikerketan parte hartu duen ikerlarietako bat honi buruz hitz egiteko. Arratsaldeon Unai eta ongi etorri. Bai, arratsaldeon osotik. Bioaniztasunaren eta zerbitzu ekosistemikoen gobernu arteko plataformak mundu mailako bioaniztasun galerari buruzko emaitzak eman ditu ezagutera. Zein izango litzateke zuretzat lerroburu nagusia? Zer nabarmenduko zenuke? Nik esango nuke, bueno, daukagun leihotxoa, naturaren degradazioa ritmo hau gelditzeko edo bueno, bestera batera esanda, daukagun sistema sozioekonomikoak eragiten dituen kalteak ekiditeko, ba, gero eta leihotxori gero eta txikiagoa da, gero eta denbora gutxiago daukagu, hau, bueno, emezu hau nahiko normala edo ohikoa dela uste dugu, ja, jendeak alako mezuak entzutea ohituta dago, klima aldaketarekin adibidez, baina, bueno, datuak hor daude eta oso argiak dira, eta, bueno, ba, hor daukagu erronka, zenbat eta beranduago ibili, zenbat eta denbora gehiago behar ados jartzeko eta ekintzetara pasatzeko, ba, gero eta zailago eta gero eta garestiago egingo zaigu, bueno, aldaketa. Orduan, bueno, orain da garaia denok elkarlanean aritzeko, bai gizartea orokorrean eta baita eta bereziki, bueno, ba, administrazioak bueno, reagintean daudenak ondo koordinatuta, bueno, ba, hor badaude ekintza asko egiteko aukera eta orain da momentua. Hori izango nuke dela mezu argiena, eta gero, bueno, badauzkagu hainbat datu naturaren degradazioaren inguruan azkeneko 50 urteetan gertatutakoaz, zabal mintza gintezke honetan gai honen inguruan, eta hor nahi baduzue, ba, bueno, ba, datu batzuk ere eman ditzakegu. Bai, bueno, txostenak bestak beste aipatzen du mundu mailan 8 milioi bueno, ba, espezie edo daudela, eta horietatik 1 milioi arrisku larrian daudela. Atzera bueltarik badu honek? Bueno, bioaniztasunaren galera definizioz atzera bueltarik ez du. Espezie bat galtzen denean betirako galdu egiten da. Bai, orduan hori da daukagun erronka nagusienetako bat. Eta, bueno, nik beti adibide batzuk erabiltzen ditut, xa, jendeak konturatzeko zer den bioaniztasuna galtzea zer esan nahi duen, ez? Imaginatu ezagun, bueno, ba, gu hegazkin batetan goazela eta leihotxoetatik ikusten ditugula, bueno, ba, hegazkinaren egoak, eta ikusten ditugu, pixa, fijatzen baldin bagara, ba, egoile, badauzkala, bueno, horrelako ribete antzeko batzuk, ez, torlojuak. Bai. Eta torloju guzti horiek, ehundaka izan daitezke, behar beharrezkoak dira, egoak mantentzeko eta hegazkinak edan egin izateko, eta guk, bueno, ba, sano iristeko gure helmugara, ez? Eta gauza da, bioaniztasunaren galera izango litzateke, ba, bueno, hor dauzagun torloju horiek galtzen jutea, ez? Eta, bueno, batzu galtzen direnean, bueno, badaki guarendik, gazina badagoela diseinatutan, bueno, ba, egan jarraitu alitzateko, baino torloju gero eta gehiago galtzen direnean, hor badago arriskua handi bat egoen funtzionamendua oztopatzeko edo eta hegazkina lurrera erortzeko, ez? Eta hori gertatzen ari zaigu planetarekin, ari gara torlojutxo horiek edo bioaniztasunan hainbat eta hainbat espezieri gara galtzen etengabe eta uste dugu, bueno, ba, gure planetak jarraituko duela normal eta bere helmugara iritsiko dela eta gure helmuga da ongizatea eta garapena eta barrez eta konturatu behar gara metafora hori erabiliz bueno, ba, helmuga hori ez dela inoiz iritsiko bioaniztasunaren galera ez baldin badugu ekiditen, ez? Lehenago edo berandago planetak trak egingo du eta horrek ez nahi du, ba, planetak esaten banean globalkitz egiten zelako da,
baina tokian tokiko ekosistemek eta krake egingo dute, bere horrek esan nahi du, beraiek sortzen duten, edo beraiek albideratzen dituzten funtzio ekologikoak, ez direla emango edo oztopatuko direla, eta hor funtzio ekologikoak dira, bueno, ba, uraren erregulazioa, airearen erregulazioa, nitrogenoarena, karbonoarena, eta bar, berez da, bizitza babesten eta albideratzen dituzten funtzioak dira, eta horiek oztopatzen ditugunean, eta horiek krak egiten dutenean, azkenean ez dira bakarrik espezia galtzen, gure ongizatea eta gure sistema ekonomikoa ere kolokan jarriko da. Arriskuan dagoena ikerketaren arabera mundu osoko bioaniztasuna da. Datuak larriak dira mundu mailan, baina gurean, Euskal Herrian esaterako, nola dago egoera? Bueno, ba, herrialde garatuetan bezala, badauzagu erronka handi batzuk. Egia da, bueno, ba, bioaniztasuna oparoena gaur egun ez dagoela herrialde garatuetan, baizik eta herrialde txiroetan, tropikoetan batez ere, baina horrek ez du esan nahi gurean bioaniztasuna garrantzitsua ez denik, eta gure ez bakarrik bioaniztasuna, baizik eta ekosistemen osasuna, ez? Eta hori da, pixkat, babestu behar duguna, bai bioaniztasuna, eta bioaniztasuna zitzen egiten dugunen ez dira bakarrik espeziak, baita ere badira bueno, ba, ekosistemen heterogeneitatea, badira ere bai bueno, geneak eta gene guztietan dagoen informazio garrantzitsua eta Euskal Herrian, ba, Europan bezala nahiko erronka antzekoa dauzkagu. Ekosistemak, ekosistemen erregulazio potentzial hori ere kolokan jartzen ari gara, bueno, ba, lurraren erabilaren eraldaketa importante batzuen gatik, ez? Batez ere, bueno, lurraren artifizializazioa, horrek sortzen ditu, bueno, ekosistemek behar duten konektibitatea galtzea, eta bueno, lurraren erabilera intentsiboa, bai metazaritan, bai basoen eta barrez, eta bueno, ba, hemen Euskal Herren ere, badauzkagu etxeko lanak, lurraldearen antolamendua oso garrantzitsua da, segun izkira daukagun instrumentu lanabez garrantzitsuena, eta horrekin batera, bueno, ba sektore ezberdinek daukaten erantzukizuna pixkat mai gaineratu beharko genuke, ez? Hau ez da bakarrik ingurumen politikaren asunto bat, gai bat. Hau, bueno, sektore ezberdinetako asunto bada, eta bai energia, industria, turismoa eta beste hainbat sektore ekonomikoen erronka da, ez? Ingurumena ez da sektore bat, sektore guztiak zeharkatzen duen gaia da. Bai, transversala da. Hori, transversala da. Eta esango genuk ere bai badaukagula, ba, bueno, mentalki, agian kulturalki, ba, azkeneko 100 urteetan, ba, sortutako ideia bat, gurean, batez ere herrialde garatuetan eta Euskal Herrian ere bai, ba, uste dugu natura edo ingurumena guregatik dagoen, bueno, kanpoan dagoen zerbait dela, hor kanpoan ikusten dugun zerbait dela, ez? Hor ikusten dugu, ikusi dezakegu, usaitu dezakegu, baina hor kanpoan dagoen zerbait. Orduan pentsatzen dugu edo ikustarazten dugu gure burua, pertsonak ingurumenaren parte, baino observadore bezala, ez da? Edo kudeatzaile bezala. Eta ez gara konturatzen gu garela beste espezie bat eta natura eta pertsonen arteko erlazioa oso estua dela, eta hori adibidez ikusi dezakegu ze mentalitate ezberdina duen ba beste kultura batzuetan, eta adibide bat jartzeagatik eta hau eta bueno, karikatura bat egiteagatik, baino beste extremora joaten baldin bagara, ba ikusi dezakegu munduko herri indigena askoetan edo gehienetan zenolako perspektiba ezberdina kultura ezberdina daukaten beraien burua eta naturarekiko, ez? Eta horrek ez du esan nahi bata ondo dagoenik eta bestea okerra denik, horrek esaten du oso bueno, ba, ikuspegi ezberdina dauzkagula pertsona eta naturen arteko erlazioaz, eta uste dut hor badaukagula lan asko egiteko, esan bezala balio sistema nagusiak zeintzu diren kondutan hartu behar dugu
kulturalki nola ikustarazten dugu gure burua naturaren barruan edo naturatik kanpo, eta uste dut balioak, gizartea dauzkan naturarekiko balioak oso instrumentalak direla, oso utilitaristak, eta horrek eragin negatibo bat badauka gure ingurumenean, eta hori, bueno, egindako txostenean nahiko argi agertzen da, ez? Balore sistema aldatu ezkero, ba horrek oso eragin positiboa izan dezakela, ez? Eta, bueno, ezakigu etorkizunean baloreiek norun aldatuko diren, baina hor badaukagu erronka bat, bueno, ba, guztion artean eta administrazioen aldetik, ba, balore horiek ez agarri kontzientziazioa, baizik eta baloren aldaketa hori, ez? Hori oso mantsoa da, zaila da, baino egingarria.